Haupa, ni Izargorroño betian az, Arizmendi ikastolako ikaslea. Osasun zientzietatik bidea hartzia erabaki nauen oindala urte bete, eta oin hemen hau alor honetan murgilduta. Bizitza zuen zia erdeerudakin ikasi zen dut, eta horregatik nire euskera maila ona dela esanike. Horrez gain, euskera betidanik nire hizkuntza izen da txikitatik entzun dutelako eta erakutsi duztilako. Oindala gutxira arte euskaraz besteik ez nagoen hitz egiten, baina azken urtietan kanpoko eraginagatik eta nire nagusitasunagatik, erderara geixo joten dut. Baina horrek ez dago esan nahi erderaz geixo berbaitzen dutenik hori ez da egizata. Lagun artien beti euskera erabiltzen dut, baitxe ikastola nagoenien be, familia artien nagoenien berriz bizkuntzak erabiltzen ditut. Adibidez, amakin nagoenien euskaraz hitz egiten dut beti. Eta nahiakin nagoenien be, baina aitzakin nagoenien erdera erabiltzen dut geixo euskera baino, naizta euskaraz batzutan behin. Berekin elkar banatzen ditudan WhatsApp mezu guztiak, adibidez, euskaraz idatzitxadaz. Aitzakin erderara jotzeko joera honek, ez duztin jondik inora desabentaiarek ekarri bizitzan, alderantziz esango nauen, hizkuntza hori hobetzia eta erderaz hitz egiteko errestasuna eskaintzen duztu. Azken finien, beste hizkuntza bat ikastia ez da binoiz txarto, ze aberastu itxen dutzu, eta niko lan uste dut, bintzat. Nire kasuen oso garbi ikusten da, aman aldeko eta itxan aldeko familien arteko desberdintasuna hizkuntzai dagokionez. Ama familia oso euskalduna da eta euskara bestik ez da erabiltzen, euren munduan ez da gaztelania existitzen. Nire osabak arbelo adibidez, asko miresten duten pertsona bada, euskara hizkuntzan eredu bat dalako, nire ustez. Euskara maitatzeaz gain oso ondo menperatzen dau, eta edozein tokira doiela beti euskara erabiltzen dau. Eta beraz, berekin dauen pertsona batek oso zaila dauko erderaz hitz egitea. Nire itxan familian kasuen, ordia bi hizkuntzak erabiltzeko joeria dau, hainbat arrazoi izen dela medio bizitzan zier, euren bizitzan zier. Euren garaian, Franco gobernua zauenien, erderaz itxen zaubien etxien, eta ondoriez euren euskera maila ez da beste familiak daukon bezain ona, naizta nire itxa ondo defendatu. Labur bilduz, esanik euskera asko maite duten hizkuntza dela, niria dalako, eta beraz bakarra. Naizta beste hizkuntza batzuk inguruen egon eta ezinbestekoak gertau etorkizunerako eta bizitzarako, euskera beti gongo da nigan barneratuta, eta beti erabili izango Euskal Herri xenoen bitxartien, uste dutelako norberak bere hizkuntza maitatu bide dauela, eta euskeran kasuen moduen adibidez, ez desagerrarazteko derrigorrezkoa dalako erabiltzea. La tribuna